Horretarako, arratsaldearen azken ordua hobe, eguzki gehiegi ez badago hobe, eta algara isilak ez dakit panpozen barre zaratatzuek ezote luketen udazkena usatuko, ama. Non jaiotzen dira algarak, non bizi dira ahoraino ateratzen ez direnean, ama. Algarak eta puskerrak berdinak aldira. Ustekaberi gabe, begietatik bihotzerainoko bidea luzea da atzemarengan. Bueltatuko balitz, orienteko jakinduria osoa 50 durotan eta 8 ordutan ez naiz beste negu baten bukaerara arte heltzeko gauza izango. Agian, auskalo, kontzentratuko banintz, zatoz. Aurtengo neguan, ostoak erortzen zaizkidanean, ez zaizkit berriro aterako. Akabo, ni bezalako landare nekatuei ez zaizkie ostoak ateratzen. Ama, negua asko gustatzen zait, trineorekin trebea, ikusiko duzu aurten. Nire sustraiak lurraren sabeleraino jaizten dira, lokatza, ondarra, arkaitzetatik zehar, lurraren sabeleko beroaren bila. Ni bizitza naiz, ez naiz beste negu baten tontorreraino ailegatuko, madarikatua gizona gordetzen jakin ez duen Andrea, betirako erloju bat, depedida, betiko, potola, ipurdiaren gozoa ohera bueltatzerakoan lo, panpox, zu gabe tximeletek ezin dute dantzatu. Nola ailegatu etxemari gabeko negu baten azkenera, udako bero eta urre guztia sabelean gordetzen baditut ere, ama, ni beti egongo nintzateke zure masailaren kontra, hain suabe, ikusiko aurtengo neguan nola botako naizen trineorekin malda behera, buruz behera, trineo bat erosten badidazu, nola ailegutuko naiz, panpox, beste negu hotz baten bukaeraraino.